Eskerrik asko, Xavier. Manesek oain landaulan izen egin dugu pixkat testu ingurua edo nondik etorritan gaurko jardunaldi honen aurkezpena, bale? Manes? Bai, egunon guztioi, ikusentzule guztiok, inoiz dago ondo esan dago. Egunon eta ongi etorriak. Alde batetik interesa saldu dezunei, gero, profesionalki zuen esperientzia elkarbanatzea etorri zaten nahi, eta, nola ez, Pitxor eta Xaberri bereien babesa eta apoio guztia azaltzeatik, hori lehenbizikoz. Baserriko jakintza 4.0 ekimena ez da titulu makurra. Honen atzetik arlo asko eta oso zabalak daude, eta gaurkoan modu apalean aurreneko pauso batzuk aurkeztera gatozkizue. Nekazaritza industriaren ezagutzarekin uztartu nahian, gehien bat. Rixiru delako hau, neurri handi baten, Bittor behar badaki, gastronomiaren lanketatik dator, eta dena dakiu gastronomia lurrean hasten dela aurreneko hazia ereiten. Gaur egun aro digitalean jende guztiak esaten digu arrakala digital bat ematen nahi dela landa eremuan, eta gizarte bilakaeratik kanpo geratzearen arriskua ere baduela landa eremuak. Iruditu ala ez, arrakala edo obretxa digital hau bi muturren kaltetako da, dena pairatzen dugu eta askotan ez gea jabetzen, kaltetu bezala landa eremua begiratzen dugulako, eta ez kaltetuak guztiok garela. Nekazaritza eta gizartea oro har, bat besterik gabe ezin gea izan. Landa eremuak bere erritmoa dauka baino, eta erronka propioak ere bai. Lurrari lotuta jarraitzen du, eta beti aldagai klimatiko eta biotikoen menpe. Orduan, hauen bilakaera eta gizarteak daraman abiadura nola gerturatu, nola ekidin arrakala hau. Hau zan pixkat gaur mairatu nahi genduena. Alde batetik, esan barra dago eta txalotzekoa da, bai Jaurlaritzatik eta bai Aldunditik banda zabalaren azpigitura despliegearekin egiten izaten saiakera. Benetan eredugarria iruditzen zait, beste lurraldekiko erkatu ezkeo. Eta iruditzen gaina nahiko kobertura txalogarria dagoela jada. Hori esan da, dena den komentatzeak edukau, sektoreak badituela hainbat arrakala, ez dela bakarrik digitala. Baditugu hainbat balore, baditugu kultura, dauzkagu izateko moduak, ulertzeko moduak, gizartera helarazi beharra. Gertuago izan ditzagun bai gizartean eta ez bakarrik produktuak. Orduan, datozen ordu eta erdi hauetan, gure asmoa bai da, industria bere beharretatik landuriko erraminta digital hauek, lehen sektorean nola barneratu, daitezkeen halako esperientzien trukaketa bat eta hausnarketa bat ere bai, ez dira denak esperientziak. Esan den bezala arlo asko garatu daitezke gaurko honetan digitalari eusten diogu, eta nolabait ikusarazi nahian sektoreak ere baduela halako premia bat. Alde batetik beti daukagulako galdera, lehen sektorearen digitalizazioa posible da, azpigiturak ja botata daude, aitzakirik ez dago. Beste alde batetik murgilduta gaude, Rixiruak beak adierazten digu, berrikuntza kulturaren sustatzea tokatzen zaigu, eta berrikuntza kulturaren sustatzea hau tokatzen da aro digitalean. Zer eta nola eman daiteken berrikuntza guzti hau dena daukago ikasteko, baina mankomunean oro har berrikuntzak baditu
ardatz komun batzuk. Alde batetik, kolaboraziorako eta intersektorialitatea sustatzea, zeharkakotasun hori azpimarratzen nahi nuke orain. Beste alde batetik, harreman zuzen eta jarraitu bat mantentzea, aktore desberdinek, ezagutza, zaintza, zaintza sistemak aktibatzea, jakitea zer dabien beste lekuetan, zer dabien garatzen, eta sektore barruan ere elkarlana eta sinistea digitalizazioak aukera asko dakazkila. Guk arlo honetan atal ekonomikoari eutsi diogu oraingoan. Gehien bat, industriak ere, efizientzia, trazabilidade kontrola dakar. Kontrolak ekartzen duena da azkenen perspektiba eta autonomia handiagoa eta autogestiorako aukerak. Eta iruditzen zait, nekazaritzak baduela beraien arteko aktoreetan, artzantzak, basogintzak, baduela halako erronka bat ere beraien artean. Autogestio hori nola eman daiteken eta erabakitzea ere nola biratu behar den aurrera begira. Ez beti administrazioaren altzoan, baizik beraiek bere kabuz. Horregatik, kontrol honen beharra eta autonomiaren jorratze aukera hauek. Trazabilidade hauek, esaten duten bezala, elkarrizketa bitartez, transparentziz, gardentasunez ematen diren heinean, honek ekartzen digu neurri handi baten, konfiantza eta ezagutza sakonago bat. Errealitate ampliatu bat den aurrean gaudela esan genezake neurri handi baten. Ez da bakarrik produktua nahi maila iristen zaitela, baizik eta badakit ze baserritarrak noiz ekoiztu duen eta ze sistematan edo hola ezagutza guzti hauekin, neurri handi baten esan hori da, baita ezagutzea maitatzea dela eta maitatzea babestea eta berme bat. Horrelako hausnarketa zertzela batzukin, esaten atorrena da, azkenean gaurko egunean, orain, Kanban aplikagarritasun eta erabilera lehen sektorean plataforma digitala aurkeztera etorri zaizkigula, alde batetik Jon Solis, Kanban negozio arduraduna, eta beste alde batetik Leire Oiarbide, bertako lankidea, eta garapen teknikaria. Hauek esango digute, plataformaren nondik norakoa nola sortu zen, eta nola ari diran beraien esperientzitik beste sektore batzutara eramaten. Gure kasuan, eta elikadura sistemarekin, da baliokatearekin lotuta, Orona Fundaziotik Inigo Market izango dugu, fundazioko garapen zuzendaria dugu Inigo, eta Orklikoekin batera izan duten saiakeraren berri emango digute. Eta jarraian, esperientzia baino gehiago hausnarketa baten barruan, latxaratzen titulopean, ardi latxa eta artile baliokatearen trazabilidadea hitz egingo dugu. Alde batetik, bertan Arantzazun Martiarena, lurgintzako arduraduna izango dugu. Eta, trazabilidade hori zertan oinarritu daitekeen, ze aukerak ematen dituen, eta bide batez, artzata sektoreari enfokatuta egonagatik, produktu guztietatik bat atea dugu, kasu honetan artilea eta artilearekin egun dagoen arazoa barne, azpi produktu edo hondakin hor dago erdibidean, adiaziko duguna da, ze trazabilidade aukerak eta zirten bideekin ari dian lanean, alde batetik Artzaigaztatik Aitor Kanpion, presidente da tekniko bezala, egin dituen kompost saiakerakin, eta beste alde batetik trazabilidadearen nondik norakoa azalduz, olazken bero latxedesneako teknikari dinamizatzaile bezala. Amaitzeko, eta dinamika guzti honekin ere implikazio zuzena izan duena hasieratik Orklikin eta baita gurekin, baita Oronarekin, izango duguna da, Agite plataformaan oinarrituta, Lortek landutako Infinity Du kultura digitalaren sustapena. Hemen guri gertu harrapatzen digu Lortekek, baina Mikel Mendizabal ikerlari seniorra eta Maialen Zabala ikerlariaren eskutik izango duguna da nola uztartzen diran
alde batetik zaintza sistemak, zaintza sistema eta kultura berritzailea nola uztartu daiteken ekanbanen prozesua eta trazabilidadean, eta gehien bat guzti hori nola eraman daiteken sektoreak demandatu edo uztartu nahiko lukeen plataforma honetan. Eta gero amaitzeko, Jurrek esan duen bezala galderreguen tarte bat izango dugu. Vale, eskerrik asko Manes. Eta orain aurkeztuko dizuet, beak esan duen bezala, Orkli enpresa. Orkli kooperatibatik Jon Solis eta Leiro Iarbide izango ditugu, eta eurek e-Kanban deritzon baliokatearen kudeaketarako sistema digitalaren berri emango digute. Soluzio hau industria jatorrikoa bada ere, bestelako sektoretan ere erabilgarritasuna baduela, eta beraz gaurkoan, hain zuzen, hauen eta hauek eskaintzen dituzten abantaien inguruan hitz egingo dute. Horrela, gaur egun eskuartean darabiltzaten pare bat proiektu ere aurkeztuko dizkigute, bata gastronomia munduari eta beste artzaintza sektoreari lotuta. Gainera, proiektu hauetan, parte hartze zuzena izaten ari den hainbat erakunde, bai Orona Fundazioa, Lurgintza, Artzaigazta eta Latxesneak agenteak hitzak ere entzun ahal izango ditugu. Beraz, Leire eta Jon zuena da hitza. Kaixo, egunon, entzuten zait, ondo? Bai, Jon, ondo. Bai, oso ondo. Bueno, eskerrik asko, sarrera honegatik, Manes eta Bitxor eta beste lankideak. Sarrera txiki bat egingo dut, zergatik gaude gu hemen, ez? Duela 2 hilabete inguru, gutxora bera, proposatu ziguten proiektu batzuen berri ematea. E-Kanbani buruz nolabait hitz egitea, igual fokoa egitea e-Kanbanen. Bere garaian esaten ziguten, duela 2 hilabete esaten zeniguten, haizu zenbat denbora nahi dezu e-Kanban aurkezteko. Eta gu esaten genuen, bueno, zergatik bakarrik e-Kanban, eta zergatik bakarrik proiektu horren berri ematea. Eta zergatik ez beste elkarlanean gauden beste enpresen berri ere ematea. Azkenean proiektu bat aurrera eramaten denean, ez da bakarrik baten menpe dagoen proiektua, baizik eta beste kideek ere egiten duten nolabait ere proiektua aurrera eramatea. Orduan, proiektu honetan, Risteseko jardunaldi honetan, hitz egingo dugu, 3 proiektuotan gauden enpreseek hitz egingo dugu nolabait ere digitalizazioa aurrera eraman nahi dugu prozesu ezberdinetan. Orduan, bueno, gaurko egointa nahiko importantea iruditzen zaigu, eta ekoizle enpresa ezberdinek hitz egingo dugu. Orduan, eskerrik asko. Ez dakit, Xabierri gino pixka bat eginda, ez dakit aizkora guztiak zorroztuko ditugun, baina guk aizkorak zorrozten ditugu. Orduan, hortara etorri gara digitalizazioa nolabait ere implantatzera, lehenbiziko sektorean ere implantatu daitekeelako. Orduan, horren berri emango dugu, lehenbizi hasiko gara pixkatxo bat e-Kanbani buruz hitz egiten, zer den, jakiteko zer den, eta gero 3 proiektuen berri emango ditugu. Eta sartu eta ateratzen jungo dira, izlari ezberdinak. Ea ondo, nolasko garen, ea ondo egiten dugun kudeaketa hori. Ados, gaitezen. Zer da e-Kanbana? Erraz esan da, e-Kanbana baliokatea kudeatzeko erabiltzen den tresna digitala da. Horrek esan nahi du, gauz asko esan ditzazk, baina basikoki egiten duguna da baliokateko 2 agenten konexio zuzena, digitalki. Agente batek kontsumo bat, edo agente batek evento bat ematen duenean, zuzenean beste agenteari iristen zaio. Inungo interbentziorik gabe, inungo deirik gabe, inungo ezer gabe, zuzenean. Orduan, e-Kanbanen funtzioa da 2 agente zuzenean konektatzea digitalki. Erraz esan da. Nun dator jatorria, e-Kanbanen jatorria? E-Kanban nolabait ere zerbitzu gehigarri bezala sortu zen Orkli, Mondragon Korporazioko Orkli kooperatiban, Ordizian dagoena. Orklik egiten duen produktuak nolabait ere kopiableak dira eta nolabait ere prezioan bakarrik erortzeko arriskua dugu.
eta prezioa bakarrai hitz egiteaz negoziazio mahai batean. Ordu nolabait ere zerbitzu gehigarriak derrigorrez eskaini behar ditugu, bai gure bezeroei eta bai gure hornitzaileei nolabait ere optimizazioa bideratzeko. Bestela, prezioen bakarrik erortzea, bada muerte lenta edo esaten da, vale? Jartzen degunean baliokatean, ze abantaiak ikusi ditzazkegu. Komunikazio zuzen hori ze abantaiak eskaini ditzake. Pentsatu ezagun, Orklin gaudela eta Orkliko hornitzaile batzuei jartzen diegula ekanbana. Zer lortzen dugu? Nolabait ere, hornitzaile horrek jakin dezake denbora zuzenean Orkliren estoka, bere erreferentzien estoka, eta bere referentziak nola kontsumitzen ari diren, denbora realean. Horrek zer ematen dio hornitzaileari, denbora. Enpresetan, geroz eta gehiago, enpresetan edo etxean, geroz eta gehiago faltan botatzen dugu denbora. Hori bera ematen diogu enpresei, denbora. Denbora erreala, orduan kontsumo hoien, evento hoien denbora zuzena da. Eta orduan denbora gehiago daukazu, zure barne lineak, zure ekoizpena, zure planifikazioa hobeto egiteko. Eta horren ondoren, optimizazioa etortzen da, denbora aurrezpenak. Pentsatu dezagun beste alde, Orklik implantatzen duela bere bezeroei. Zer lortzen du Orklik, kasu honetan? Nolabait ere bere planifikazioa hobetzea, baina baita ere lortzen du bezeroak ez gestionatzea Orkliren referentziak. Nola, konexio zuzena degun, Orklik autokudeatu dezake bere referentziak bezeroan. Orduan, digitalki, hau, bermatuta dago, lortuta dago industria mailan, baina nolabait ere pentsatzen dugu industria mailan, edo etxe mailan, edo Amazonek egiten badu, edo gure mobilak egiten badu posible dela, baina gero bideratu nahi badugu lehenbiziko sektoretara, orduan daude arazoak. Hau ezin da egin, hau ez da posible, eske hau dago mendian. Posible da. Orain esplikatuko dugu, adibide simple batekin, nola duela 3 urte proiektu bat aurrera eraman genuen lehenbiziko sektorearekin, eta hori nola ondo ateratzen. Kasua da Lurlaneko kasua. Lurlan da baserritar elkarte bat. Hor, baserritar ezberdinak bidaltzen dute bere produktua almazen batera, elebesare kasu honetan, eta nolabait ere ekoizleak ekanbanen kasuan, eseagua ikusten da, imaginatzen dut baiet, ez? Bai, ekoizle ezberdinak bidaltzen dute materiala elebesare almazenera, eta elebesare kontsumitzen den heinean, bidalketak egiten dituen heinean eroskira edo delako dendara, zuzenean bidaltzen dio kontsumoa, kasu honetan, ezti ekoizleari. Ezti ekoizleak ikusten du nola elebesareren estoka jaisten den, eta zuzenean elebesarek esan gabe bidali ditzazke ezti kaxa kopuru bat. Estoka gehitzeko. Eta horrela agente guztiak. Zer lortzen du ekoizleak zentzu honetan? Bera kontrolatzen du elebesarek duen estoka. Eta bera kontrolatzen du berez zeintzuk diren bere beharrak. Autogestioa, alegia. Digitalizazioarekin autogestioa. Eta elebesarek zer lortzen du? Nolabait, autogestio horrekin denbora aurreztea. Nire barneko prozesutan denbora aurreztea. Ja ez dut pertsona bat behar, gazta ekoizleari edo ezti ekoizleari deitzen denbora hori ja ez dut behar. Ja zuzenean egiten da. Plataforma baten bidez eta digitalki. Orduan, hau duela 3 urte martxan jarri genuen Lurlan baserritar elkartearekin, eta duela 3 urte uste genuena ezin zala, posible da. Digitalizazioa iritsi daiteke lehenbiziko sektorera ere. Imaginatzen dut galderak egongo direla, mesedez. Gaur da egun ona galderak apuntatzeko eta galderak egiteko. Gero Jurrek kudeatuko ditu presentazioaren bukaeran, baina mesedez, galderak egon behar dira, eta hortarako gaude. Lehenbiziko proiektuari berri emateko, Orona Fundazioari buruz hitz egiteko, diametro 200 buruz hitz egiteko, zein pertsona baino hobeagoa, Inigo Marquez. Orona Fundazioko garapen zuzendaria. Horren berri emango digu Inigo, eta gero jarraituko dugu proiektuari buruz. Inigo?
Mikroa faltatzen zu Inigo, igual ez diozu eman. Bai, arazoak daude? Bai, irten inda, osea, igual urrungo aurkezpenakin jarraitu eta gero etortzen danen berriro sartzen da. Vale, jarraituko du. Bueno, gero Oronaren fundazioko berri berak emango du, baina hemen lehenbiziko proiektu honetan gogoratu hiru dazkagula, lehenbiziko proiektu honetan bi bardoarekin eta karabeleko nekazariekin egingo da lehenbiziko pilotoa, bale? Hemen lurlaneko kasua aplikatu nahi dugu zuzenean, hau da, kontsumoak zuzenean helaraztea Orona diametro 200eko restaurantean egiten direnean kontsumak zuzenean helarazi bai bibardoei eta bai karabelekoei. Eta orduan hauek ere autogestioa eduki dezakete eta denborarrean kudeatu zer kontsumitzen ari den eta zer bidali behar duten. Orduan hau izango zen proiektuaren lehenbiziko fasea, nolabait ere honekin gu lortuko genukena da baliokatearen informazioa osoa lortzea, jakitea, jakimina edukitzea, bi bardoaren baliokateari buruz eta bai karabeleko baliokateari buruz. Zertarako, bigarrengo puntua da guretzako ere proiektu hauen parterik importantea, nolabait ere ikusten dugu trazabilitatea, traza ezberdinak, fetxa ekauzia, edo nun egin den, edo karbonoko muestra edo, geroz eta informazio gehiago eskatzen da baliokateari buruz. Orduan, bigarrengo fase honetan, proiektu bakoitzaren, Orona lau izeko proiektuaren bigarrengo fasean, nolabait ere baliokateko etapa ezberdinak aztertu behar ditugu, eta etapa bakoitzeko ze informazio den jaso beharrekoa. Imaginatu dezagun, fetxa ekauzia delakoa eta traza hori dela, edo ze baserritan, edo ze nolako prozesua jaso duen. Behar den informazioa kudeatu, nolabait ere lainora eramateko, digitalki lainora eramateko, eta behar denean gestoreari itzultzea behar duen informazioa, eta nolabait ere, hemen helartzi nahi dioguna da, kasu honetan, Oronako restaurantera juten diren, afaltzera edo bazkaltzera juten diren pertsonei ere helaraztea behar den informazioa. Nolabait ere, protagonismo gehiago emateko hornitzaileei, ez? Orduan, kasu honetan, QR baten bidez, edukiko luke bazkaltzen ari den pertsona, akzesoa jaten ari den, edo edaten ari den kasu honetan, ardoaren berri buruz jakiteko. Haidu, baserri honetan egindan, edo modu honetan egindan, erabilida prozesu hau, modu hau erabilida. Hau da, iritsi nahi, proiektu honetan, aztertu nahi dugu ze informazio iritsi behar den, eta irizketa horrekin zer potentziatuko den azterketa bat egingo dugu. Eta bide horretan ere, trazak gorde, zeren gestiorako geroz eta gehiago eskatzen dira traza horien gordeketak, traza dokumentuak eta orduan digitalizazio prozesu bat. Hori zertarako, informazio datu guzti horiekin gero, gure lankideak diren Maialen eta Mikelek egingo digute berri, datu horiekin gero kudeaketa bat egingo dugu, datu base general baten kontra. Eta horretik ere ezagutza bat atera daitekelakoan gaude. Jarraitzen da. Hau nolabait ere da hasierako prozesu bat, nun hasi garen bibardoko baliokatea desgranatzen. Zen nolako informazio izan daiteken importante fase bakoitzean lainora eramateko. Eta gero, behin informazio hori jasota, zein hurrengo pausoa izango zen, ze izango zen importantea gestiorako, eta ze izango zen importantea kontsumidoreari
helarazteko. Nolabait ere, potentzializatzeko bi bardoaren funtzioa, ekoizleen funtzioa. Nolabait ere, ez da bakarrik ardoak ere atzean bere aurpegiak, bere baserriak eta bere lana dauka ere. Horren berri emateko ere. Eta kasu baliokate ezberdinarekin, baina kasu azterketa antzekoarekin karabeleko ekonekazaritza etxea. Hemen ere, azterketa bat egin dugu ere, ze informazio lainora eramani dugun, eta berdina, ze informazio helarazi nahi diogun bai gestoreari eta bai kontsumidoreari. Eta ez dakit Inigo hemen dagoen, Inigo dakazu orain aukera edo betirako isilik. Bai, hemen. Jarriko izut, barkatu Inigo, jarriko izut aurkezpena, bale? Bueno, barkatu zuek, baino Murphyren legea, goizeko 8:30 ondo dakizunez, piztut hemen nengoen konektatua, baino bateriarekin problema bat izan dut eta juntzai ordenagailua, justo, zake barkatu. Lehendabiziko gauza, eskerrik asko benetan, gu gonbidatzeagatik, eta ni saiatuko naiz labur esaten, hor klik esan duen bezala, Jonek esan duen bezala lehen, zergatik gaude gu hemen, ez? Porque galdera hori ere, batzuk ezagutzen gaituzue, baina igual beste batzuk esan beste. Eta, gu hemen gaude, nolabait, orain dela ja 7 urte, ezarri genulako Orona Fundazioaren nolabait bultzatuta, diametro 200 izeneko proiektu bat, ez? Proiektu honek 2 ertz edo 2 ardatz ditu, bat barrura begira, ez? Gure lehendabiziko helburua zen barne helburu bat, eta helburu hori zen gure langilei eta biseitariei elikatzea modu osasungarri batekin, ez da? Horrela nolabait zaintzen dugu gure giza kapitala, gure jendea, ez? Baina bestaldetik Orona Fundazioaren lan egiteko modua proaktiboa da, bere lan egiteko modua gure gizartea garatzeko nolabait proiektua garatzea da inguruko eragilekin, eta orain dela 7 urte, ez egon nahiko ekoizpen, horrela esan dezakegu, egunerokotasunean 600 personai, 600 langilei eguneko menua emateko hemengo garaiko eta zenbait kasutan organiko diren elikagaiekin, ez? Orduan problema hori saiatu ginen aukeran bihurtzen, eta, nolabait gure eragin horrekin, edo gure demanda horrekin bilatzen genuen gure lehendabiziko sektorea nolabait dinamen garatzea, ez? Orduan, ezarri genuen elikadura proiektu hori slow food filosofian oinarrituta, limpio y justo, justo zergatik, nolabait neurri handi batean zuzenean egiten ditugulako erosketak hemengo ekoizleei, ez? Ez da lehenengo, diametro 200 deitzen da, joku bat da, nolabait esateko, edo keinu bat, Hernanitik hartzen badegu 1 kilometroko radio bat, hor aurkitzen dugu Euskal Herria Mediterraneoa eta Euskal Herria Atlantikoa nolabait esateko, ez? Osea, hor aurkitu ditzakegu behar ditugun elikagai guztiak, Canariaseko platanoak ez ezik, edo Valentziako laranjak ez ezik, iaia gehienak, ez? Orduan, ez da lehenengo aldia Lortekekin kolaboratzen degula nolabait lehendabiziko sektoreari laguntzeko bere ezai gustatzen hitza, baina ulertuko didazue bere modernizazioan, baina goratzen naiz Gipuzkoako Foru Aldundiko laguntzarekin orain dela okerezanago 4 urte edo garatu genula egutegi
produkzioen egutegi horretan, prozesu horretan, laguntzeko. Eta kasu honetan, gure jatetxea, gure jantokia, ez bakarrik kantina, izan daiteke plataforma oso egokia, Jonek lehen esplikatu duen bezala, Ekanbari buruz hitz egin duenean, nolabait, ibilbide guzti horretan, baserritik azkeneko bezereraino, nolabait da toki pentsatzen dugu egokia, aztertzeko, tresna hau, Eta, bakarrenik esan nahi nun, denbora gehiago sartzeko, guretzat ere, Orona Fundazioarentzat, Diametro 200 proiektua ez da bakarrik kantina edo eguneko menua, badauzkagu beste aktibidade batzuk, adibidez, talde konsumo taldea, edo etxera eramateko janaria, eta beste gauza batzuk baino baita ere, arlo divulgatiboa, bere garaian ospatu genituen Diametro 200 jaiaren 2 edizioa, asmo divulgatibo horrekin, eta horregatik gu hemen egotea guretzat erabat logikoa da, Eta pentsatzen dugu gainera, Orkli edo Orona bezalako erakunde batzuk, industriatik, enpresatikan, lehendabiziko sektorekoa ez geran erakunde batzuetatik nolabai implikatzea, nekazaritza munduarekin eta interesa berezia piztu dezakela, gure gizartean, Eta nik beti pentsatu dut maridaje hau, enpresa, industria, lehendabiziko sektorea herri honetan erabat onugarria dela, ez bakarrik hori nik esango nuke beharrezkoa dela, derrigorrezkoa dela, elkarlan hori herri orekatua eta garatua lortzeko, Eta oso askaritz egin dut, baino pentsatzen dut importantena esan dudala, eta gero norbaitek baldin badauka zalantzaren bat edo, hemen egongo naiz erantzuteko. Beraz, uste dut hori dala nik esan behar nuna. Mila esker. Eskerrik asko, Inigo. Aurrera jarraituz aurkezpenarekin, ondorengoa da beste bi proiektuaren berri emateko. Eta hortarako nire lankidea den Leire Oiarbide dugu gure arloan. Aurrera, Leire, eskerrik asko. Bueno, kaixo eta egun on guztioi, bai, kamera pizten dut, hementxe. Bai, egun on danoi, eta eskerrik asko Jon eta Inigo, dauneko Jone kaipau modua, bai, Orona lauize proiektuz gain, gaur eune, beste pare bat proiekture baditeu eskuarten, bai. Eta orduan, ondorengo minututan, hoien ingurun hitzengo dizeu. Bai, orduan zer da ikusten deuna, bai, azkenen elikagai eta gastronomia alorren bezalaxe, lehen sektoreko beste zenbait alorretan, produktun trazabilitateako beharra hautematen dela esan daiteke. Eta alor horitako bada intzuzene hartzaintzarena. Bai, gauzak horrela, sektore honi loturiko pare bat proiektu esku arten diteu. Eta hasteko eta behin, lehenengo proiektu ingurun itzengo dizeu, eta proiektu hau, ardilatxa lauize proiektue da. Hemen bertan, hartzaigazta, latxa esnea, lurgintza, landaola, lortek eta orkli arigea kolaborazioan, eta bere helburu nagusia da ardilatxatik eratorrik dien zenbait azpiproduktun trazabilitatea, esate bateako esneen, gaztan edo tarkumen trazabilitatea modu eraginkorrago baten burutzea sistema digitalan erabilpena burutuz. Beraz, bai, sarrera emateko eta hasteko eta behin pixka eta honen testu ingurue pixka zehazteko, bai, gukin izango dugu hemen Burgintza Kooperatibako kudeatzailea da Arantzazu Martiarena, eta beak trazabilitate beharra hauen inguruko zehaztasun gehiago emango. Bai, egun on. Entzuten da? Zazu, ondo. Entzuten da? Bai,
Bai, ondo. Vale. Komentatu, lehen sektorian, beste sektoretan bezala, azken urtetan geolta kontrol gehiago jasaten agea, eta helburua bakarra da. Azkenean, ekoizten den produktua, alik eta kalidade goreneko izatea. Egiten dien kontrol askotan, kontuatzen gara informazio berdina daola era edo formatu desberdin batean apuntatuta, baina informazioa berdina da. Eta dena dakagu paperian. Orduan, gaur deitzen dugu adibidez sanidadeko inspektoriak eta bihar kondizionalidadekoak. Edo bestela higiene planan inspekzio egitea datorren batek. Eta denetan, informazioa antzekoa dakagu, baina paperian eta orduan dazkau paper mordo bat. Helburua zer da, ordenoi arintzia eta bada digitalizatzea. Trazabilidade plan batean, enpresak garatzen dituen jarduera guztiak izaten daude apuntatuta. Eta azkenean arazo bat baldin badau, aldeu berrize produktu hori ekoizteko ibili den historia berreskuratu. Adibide bezala, ardilatxen baliokatian dauden trazabilidade beharrak aztertu ditzazkeu, artzaintzatik azkenean hainbat produktu desberdin lortzen ditugu, esnia, gazta, arkumia, eta jartzen badugu horietako adibide bat, adibidez gaztana, gazta ekoiztean trazabilidadean apuntatu behar da. Noiz egin den, ze produktu erabilidean, produktu horren hornitzailea zein izan dian, gazta hori ze lotei dagokion, ze metodo erabiliden gazta hori ekoizteko, eta gero behin lote hori ina dagoenean, komertzializatu behar dagoenean, lote hori noa bideratzen den jakin berko genuke. Azkenean gero arazun bat baldin badago edo, baldin detektatzeko edo ikusteko ondoan. Orduan, produkzioa, transformazioa eta komertzializazioa kontrol osoa digitalizatu ahalko litzaken, ekaman bidez, guain esplikatuko digu Leirek zer den hori. Eta horrek, azkartasunaz gain beste hainbat abantaila ekarriko lituzke. Batetik, trazabilidadea eskatzen duten merkatutan sartzeko aukera, kalitate ziurtagiriak lortzea, prozesutan arazun bat baldin badago goiz detektatzea, Jonek esan duen bezala estoken kudeak eta optimizatzea, irudik komertzial hobiago bat, eta gero baita partida akastunen bat baldin badago, erreakzio denboa ahalik eta laburrena izatea. Ez dakit goatzen zeaten, baina iazko urtean denboa gutxian 3 listeria kasu eman zian Euskadi mailan, eta ekaman bidez, edo produktu horrek edukiko luke BQ kodigua, eta nola lan bat daun atzetikan, bezeruak edo lotio inundaun identifikatzia erregia izango litzake. Azkenean, behin saldua badao, bezeruak BQ sisteman bidez ikusten du gazta hori daun listeriakin afektatuta edo ez. Hori izango litzake jarri algenuken adibidetako bat. Eta nera aldetik hoxe. Mila eskerra erantzazu, beraz, hau esan da aurrea zeituko deu, eta, oantxe erantzazuk esan dako naria eta aurretiaz Jonek beste proiektu lotuik azaldutako nantzea, ondorengo diapositiba hontan, produktun trazabilitatea, modu digital baten eta ekaman sisteman erabilera burutuz nola kudeauko litzateken azaltzen da. Beraz, produktu sortzen da momentutik azken kontsumitzaileen gana iristen den arte, hainbat agenten eskutatik igarotzen da, eta zenbait transformazio prozesu ere jasaten ditu. Beraz, produktu fluxun paralelon informazio fluxu bat ere sortzen da, eta helburu izango litzeke informazio fluxu hori modu eraginkor baten kudeatzea. Hortako, agente bakoitzek berai dagozkion datuk edo informazioa modu digital baten gestionatzea da helburue, hauek plataforma zentral batea bideratuz eta beraz baliokatea osatzen duen agententzako eskuragarri eginez. Eta hola, arantzazuko antxe esan duen bezala, gaur egun paper bitartez gestionatzen den informazio guztie digitalizatzea lortuko genuke, informazioa denbora errealen danantzat eskuragarri eginez.
Eta era beren, bai, azken kontsumitzaileei erosten duen produktun inguruko historia osoa helaraztea lortuko genuke. Hola, alde batetik gardentasune eskainiz, baliokatea osatzen duen agente guztik balion jarriz, eta era beren irudi komertziala hobetuz. Azken baten, hemen aipatzen den guztie baita, Jonek lehen Noronahideo proiektukin aipatu dona, izango litzeke azken baten kontzeptualki helburu berdine, baina beste baliokate baten eta beste produktu batzukin aplikauta. Orduan, behin hau esanik, ondorengo proiektu hartuko dugu esku artean, eta hau latxaratzen proiektu da. Latxaratzen hau, ekonomia zirkular arloko proiektu bada, eta proiektu honetan aurreko nantzea, hartzai gazta, latxa esnea, lurgintza, landaola, lortek eta hortia egia kolaborazioan. Eta honako hau, ardi latxatik eratorrian beste azpi produktu konkretu baten zentraturik dago, artilen hain zuzene. Orduan, pixka bat testu ingurue zehazte aldea edo proiektu honen zergati edo motivazioa argitze aldea, esan dezakeu, orain dela urte gutxi arte, nahiz ardi latxan artila, zakarra, lodi edo fibra aldetik interes gutxikoa izan, balio gutxingo bat zeukela, eta bestek beste, textil sektoren merkaturatu ez dela. Zer gertatzen da? Azken urteotan egoera aldatu indala eta artilea hondakin izaera hartzea pasatu dela. Eta animali jatorriko gaia izanik, gizarte mailan arrisku txikikoa balin badare, sanda txiru sailkapenan barne dago. Beraz, puntu hontan, landa garapen elkarteek eskualdeka antolatu, aldundin finantzaketa bideratu, eta zabor mankomunitateekin koordinatzen hasi die gaiai irtenbidea emateko. Hala ere, bitartekarik eta hauen zerbitzuk ordaindu behar die, eta baita bilketak eta koordinazio kostuk ere. Eta zer gertatzen da, hartzaintza sektorean irabazi marginak nahiko estuk izanik, zalantzan jartzen dan gai bat dela honako hau dena. Gainea artilaren gai egin barri da, prigruk delakotik kanpo uztea erabaki da, eta zabor mankomunitatek beraien konpetentzitatik kanpo dagoen jarduntza daukate. Ondorioz, mankomunitate eta udal batzu borondatez mantendu da azken urtetan emandako irtenbidea artilea konpostatzea eramanez. Gauzakola, nekazaritza departamentutik sektorearen alduntze eta ardura hartzea ere adierazi da, eta garbi dauka, sektoretik bideratu beharreko gaia izan behar dola honako honek. Esandako guztin aria, pixkat epe motzeko enfokekin, baina etorkizunea beira giltzarri nagusie artilean valorizazioa sustatzea da, berriz ere artilea hondakin izaera izatetik utzi eta berriz balorea hartu eta merkaturatzea posible egitea, hori da helburu nagusie. Eta horri lotuta, landaolatik, latxa esnea eta beste erakunde ezberdinekin, kolaborazioan, aurrera pauso interesgarri batzu burutzen dabiltze. Eta aurreago latzen berok latxa esneatik horren berri ere emango dugu. Orduan, esan genezake, proiektu honi lotuik bi helburu nagusi markatu diteula. Alde batetik, epe motzea beira, artilen irtenbidea nekazaritza sektoretik bideratzea, eraberen bilketa kostuk murriztuz, efizientzia areagotuz eta bitartekaritza kostuk ekidinez, eta horretako ekanban erramintan erabilera burutzea aurre ikusten da. Hasteko eta behin froga piloto bat burutuz. Eta epe luzea begira aldiz, helburue izango litzateke artilen valorizazioa bultzatzea, artila merkatu berritan, artile merkatu berrik sustatuz, Eta, pentsatzen da artilen valorizazio eta merkaturatze honek ere trazabilitate bat esikituko dola, eta trazabilitate hori modu eraginkor baten egiteko asmoz, ekan tresnan erabilera burutzea aukeratako bat izan daitekela usten da. Orduan, ondorengo minutu eta diapositibatan kasuistika hoitako bakoitzen ingurun izango dizeu, Orduan, esan da bezala, epe motzea beira, eta bilketa, artile bilketa eta konpost prozesuen modu eraginkorrago baten burutzeko asmoz,
piloto bat, Kanbanen bitartez piloto bat egitea aurre ikusten da. Orduan, piloto horretan 11 hartzaileek parte hartuko dutela aurre ikusten da, eta eskema honetan ikusten da bezala, kasuistika ezberdinek emango die. Eta beraz, helburu izango litzeke kasuistika horietako bakoitzen Kanbanen eraginkortasune frogatzea. Orduan, ikus daiteken bezala, hartzain batzuk konposaiaketak edo entxeguk egingo dituzte, bai, euren artegin bertan, hau da, autogestionatu egingo die, eta ondoren aurreago, hartzai gaztatik Aitorrek autogestionen inguruko azalpen gehiago emango dizkigu, berak honen inguruko esperientzie badolako, eta beste hartzai batzuk aldiz, bai, ekofertea bideratuko dute beraien artilea konposta egiteko. Hemen ikusten da bezala, salmentarena beste irtenbide posible bat izan diteke, baina, piloto hontan ez da olako kasuik emango. Hau esanik, bai, nola ingo genuke lan, edo nola aurre ikusten da lan egitea Kanban sisteman bitartez. Kanban plataformaan, bai, ingo genuke hartzainen inguruko daturik esanguratsunak biltegiratu. Horregatik, azterketa bat egin beharko da, eta ikusi zeintzuk dien gure interesekok eta trazatzea interesatzen dien datu horiek, zeintzuk dien identifikatu egin beharko die, eta ondoren Kanban plataformaan barneratu beharko die. Bai? Behin horinik, bai, eta, artile mozketa edo bilketa kanpainak iristen dienen, hartzai bakoitzek artilea mozten donen, Kanban plataforman bidez adierazi beharko do, zein datatan, zenbat artile moztu don, eta artile hori nun aurkitzen dan. Hortako, zerrin beharko do? Hartzai bakoitzak Kanban plataformatik QR kode duen etiketa bat inprimatu beharko luke, eta behin inprimatuik, smartphone bidez QR kode hori irakurriko luke, eta beraz denbora errealen plataforman datu horik partekatuko liake. Orduan, modu honta artile bilketan parte hartzen duten agenten arteko komunikazio kanal digital eta efiziente bat sortzea da helburu honekin, bai. Eta modu honta, agente ezberdinek denbora errealen konektatuik egongo die, datu modu digitalen elkartrukatuz eta ekosistema garden bat eraikiz. Orduan, ze abantaila lortuko diela aurre ikusten da Kanban plataformai esker, bai? Esan da bezala, Kanbanek artile bilketako datu eta informazioen kudeaketa modu digital batean egitea ahalbidetuko do. Eta beraz, administrazio denborak eta bitartekari lanak murriztuko die. Era beren, honek suposatzen ditun gastuk murriztuz ere. Bestalde, edo honekin jarraituz, bai, datuk online plataforma baten partekatuko die denbora errealen, eta bertara hainbat agentek izango du sarbidea. Beraz, ez da datuk duplikatzeko beharrik egongo, berriz ere administrazio lanak arinduz eta informazio kudeaketa arinduz. Gauzakola eta bestek beste, bai, lurgintza gestioetxek fakturazio kudeaketa modu arinago baten burutu ahalko do, bai, azken baten hartzainen eta euren artile mozketa datuk online plataforman ikuskatuz eta berez telefono deiak edo eta e-mailak bezalako, gestiok saiestuz. Eta bestalde, eta hemen ikusi dezakegun adibideen bezala, bai, Ekofer konposgunek esate bateako, bai, denbora errealen ikusi ahalko do, zenbat artile don jasotzeko prest gune jakin bakoitzen. Eta beraz, bere garraioa eta estokak antolatu ahalko ditu moduik eraginkorrenen. Bai, hauek, abantaila modua batzuk aipatze aldea. Beraz, aurrea jarraituz, eta dauneko aipatu modua, epe motzen artilei eman dakiokin irtenbidetako bat, konposta ustiategitan bertan egiteena da, hartzaina bera autogestionatuz. Bai, eta esan da bezala, honen inguruko azalpen gehiago emango dizkigu hartzai gaztako lehendakari dan Aitor Kanpionek. Beraz, Aitor, nahi duzunen aurrea. Kaixo, egunon guztioi. Niri tokatu zait, artileain inguruan lanketan gauden honetan, etxeetan edo autogestioaren bitartez kudeatzearena artilea. Guk iaz frogatxo bat etxean egin genuen, baina proiektu honek ematen diguna aukera da froga ezberdinak egitea eta jarraipen bat egitea honi. Lau iruditan pixkat argi ikusteko,
zein den guk daramagun prozesua, hemen ikusten duzu nola gure ikuiluan inguruan, hasiera batean, ongarriak ateratzen direnean, hau justo duela gutxi izan da, montoia handiak egiten dira, eta bigarren irudian ikusten da nola tartean artilea dagoen. Kapaka jartzen da, ongarria artilea, eta hori urrengo udaberrira arte egongo da montoi horietan nun ja artila desegiten joango den. Urrengo urteko maiatza inguruan, hirugarren irudiko fila horiek egiten dira, eta hor oraindik oso artila agerian da eta zati handiak daude, baina konpostatzeko volteadora bat ekartzen dugu, intian bitartez, zonaldeka egiten da, eta hartzai bat baino gehiago gaude, eta 3 asteko tartean 2 volteo eman ondoren, justo azkeneko irudi hau, laugarrena, ikusten duzue, ezkerreko montoi berdina da, baina 4-5 hilabete pasata eta 2 volteo pasata. Ikusten duzue, praktikamente erdira edo gutxiagora jaisten dela montoia, eta hemen, eta laugarren irudian ikusten da nola dena ja xamurtuta dagoen, eta artillerik ez den ikusten. Hau da pixka bat prozesua. Lehenengo irudian ikusten da ere, ezkerretara ez da oso ongi ikusten den, fila bat ikusten da hor, ezkerrean, montoiaren ondoan, hori ikusteko, kontzarela lire, hemen ikusteko nola prozesua orain izango den, ja konpostatua dagoen, fila horiek, gure kasuan 2 fila dira, ongarri hori botako dugu zelaietara, eta hemendik maiatza bitartean gertatuko da hori, eta maiatzan berriro ere, neguan zehar ateratako montoiak eta artilarekin nahastutako montoiak berriro filak egingo dira eta berriro txikituko da. Proiektu honek ematen digun aukera eta egin behar duguna, honi jarraipen zientifiko bat edo ematea eta froga ezberdinak egitea. Ikusi dugun aukeretako bat da, gu badakigu etxe bakoitzeko artilea etxeko ongarriarekin kudeatu daitekela, baina proportzio ezberdinetan nahastuta, gustatuko litzaiguke jakitea etxe batean inguruko artilea ere kudeatu ahalko litzateken edo ez. Gipuzkoako orografia badakigu nolakoa den, eta guk hemen Nafarroan dauzkagun lurralde lau hauek ez daude hainbeste, eta orduan, norbaitek horrelako zerbait egitea ahalko balu, gutxienez inguruko artilea ere jaso ahal izateko. Orduan, proportzio ezberdinetan egingo dugu aurten, eta emaitzak ikusten joango gara. Besterik ez. Bueno, mila esker Aitor, azalpenagatik, bai? Eta hau esanik aurrea jarraituko deu. Bueno, oain arte, bai, epe motzeko fokokin haitu balin bageare, esan da bezala, etorkizunea beira, helburu nagusie artila balorizatu eta bere merkaturatzea lortzea da. Bai, eta horretarako, gaur egun landa garapen agentzik, latxesnea eta beste zenbait erakundekin proiektu ezberdinetan elkarlanen dabiltz. Orduan, gure tartekin amaitzeko eta honekin itxiko genuke, bai, honen inguruko azalpen gehiago emango dizkigu, Olatz Genberok, latxesneako dinamizatzaiek. Beraz, Olatz? Bai, eskerrik asko, egun on guztiei ondo entzuten zait? Bai, oso ondo. Bai, bale. Bueno, nik labur-labur latxaratzen proiektuarekin bukatzeko aipatu nahi nizkizueke artilaren trazabilitatearen inguruko 2 aipamen egin nahiko nizkizuen. Alde batetik, leire komentatu duen bezala, berriro errekalkatzea artigia gaur egun hondakin bat bezala katalogatua dagola, esan da txiru bezala, zuzen ere. Eta, bueno, kasu honetan hondakin hau kudeatzeko ikusten ari gara erregistro batzuk bete behar direla. Adibidez, ustiategiaren datu batzuk erregistratu behar dira, garraiolariaren eta garraioaren datu batzuk, artile kopurua eta bar. Orduan, hondakin bezala katalogatua egonda ere, ikusten dugu nola trazabilitate bete behar batzuk baditugun momentu honetan. Eta gero beste alde batetik ere, lire komentatu duen bezala, hainbat proiektutan gauden murgilduta artilaren balorizazioa helburu dutenak,
proiektu hauetan prototipo desberdinen diseinuak lantzen ari gara, baita ehungintza industriarekin lanean ari gara, eta konstrukzioko enpresaren batekin ere. Eta proiektu hauetan ere ikusten dugu nola eskatzen diguten artilaren historial bat markatuta o erregistratua eduki behar dugula. Orduan, azkenik aipatzea zein den gure helburua aplikazio honekin, gure helburua da alde batetik artilaren trazabilidadea era egoki eta efiziente batetan kudeatu ahal izatea, eta beste alde batetik artilaren gestioa optimizatzea. Bai gaur egun dagoen bezala, eta baita etorkizunera begira valorizazio hori lortzeko, lortzen denean edo ere eraberean egin ahal izatea. Orduan pixkat hau da nire aipamena, azkar egin da. Eskerrik asko. Orain Jurre, aurkezpen hau bukatu da, orain Lortekeri tokatuko litzauke. Jurre, zure... Bai, eskerrik asko Jon, eskerrik asko Leire eta beste guztioi. Oain Jonek esan duen bezala, bigarren atal batea pasatuko gea, eta momentu honetan itzengo Lortek enpresako Mikel Mendizabal eta Maialen Oiarbidek. Lortek kooperatiba zentro teknologiko pribatu bat da, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren Euskal Sareko agentea, BRTA deritzona. Basque Research and Technology Alliance Patzuergoko kide eta Mondragon korporazioan integratutako kooperatiba bat. Fabrikazio prozesuetan eta digitalizazioan ezagutza bikaina sortzen duena, industria egunero transferitzeko eta horrela lehiakortasuna eta iraunkortasuna hobetzeko. Goierriko berrikuntza poluan kokatzen dira, ordizen. Maila goreneko talentu sare lehiakor batean barneratzen dira eta honek aukera ematen die unibertsitate, lanbide heziketa, garapen agentzi eta merkatuan liderrak diran enpresekin batera elkarlanean aritzeko. Maialen Zabala eta Mikel Mendizabalek Lortekeko berrikuntza eta antolakuntza sailean lan egiten dutenak eta besteak beste agiten oinarrituta Infinity Du eta kultura lau ize kontzeptuak garatzen dabiltza azken urte hauetan. Zuek hobeto esplikatuko diguzue, osea zuena baitza, bai Mikel eta Leire, Maialen barkatu. Egunon, Jurre eskerrik asko. Zuk esan, ondetuten da? Bai? Bai, Mikel, ondo entzuten da. Konforme, eskerrik asko. A ber, azteko eta behin gure aurkezpena hiru ataletan bereizten dugu, bai? Nire aldetik, lehendabizi, agite aurkeztuko dizuet, eta ondoren agite ikanban nola uztartzen ditugu. Eta Maialenek hirugarren atala azalduko dizuet. Hor, enpresa bideztroa, hau da, oraina modernizatzen eta etorkizuna eraikitzen dihardun enpresa. Ados. Agitek, besteak beste, adimen lehiakorra, sistemak ezartzen ditugu, adimen kolektiboa sustatu, eta aldi berean ezagutzaren kudeaketa. Hor, eskubialdean irudian ikus dezakezue, azken finean, azaldu nahi dizuetena. Herramienta honekin, ideia berriak sortzen laguntzen dugu, ondoren ideia honena aukeratzen lagundu eta hirugarren pausoan ekintzara bideratzen ditugu enpresak. Ados. Eta azkenik, ibilbide honetan sortzen den ezagutza guztia kudeatzen irebesten diegu enpresei. Azken urte hauetan, Infinity Du kultura lau haize kontzeptua garatzen gabiltza. Eta horren adibide izango litzateke iaz garatu genuen Osasuna 4.0 proiektua. Proiektu hau Foru Aldundiaren Gastronomia 4.0 programaren txertatzen da, eta besteak beste eraldaketa digitala, soluzio eta negozio berriak sustatu, eta proiektu pilotuak elkarlanean gauzatzean datza. Zer helburuarekin? Elikagai kate balioan, trazabilitatea, elkarlana, konexioa sustatu, digitalizazioa eta 4.0 teknologiak lehen sektorera gerturatuz. Bide horretan ari gara, lehen hau aipatu bezala, Oklirekin, elkarlanean,
eta industri munduko garapenak lehen sektorera gerturatzeko ahalegin betean. Ados. Segidan, eskuartean ditugun 3 proiektu pilotoak aurkeztuko dizkizuet. Lehena, latxaratzen proiektua, hor, lehena esan bezala, latxaesnea, artzai gazta, lurgintza, eta landaulekin elkarlanean burutzen ari garen proiektua da, artilaren inguruan, eta esango nuke 2 helburu nagusikin. Alde batetik, ekonomia zirkularra begira, simaurrarekin nahaztuta konpost egokiena garatzea, eta bestetik, gaur egun kostu bat suposatzen duen prozesua eraldatu, eta kasurik onenean, irabaziak izateko irtenbide onena aurkitu. Horretarako, hemen agertzen diran sektore azterketa bat egingo genuke, konposta zaratago. Orduan, artilleriari beste irtenbide batzuk aurkitzeko aleginean. Ehungintzan, automozioan, kosmetikan, eraikuntzan, eta abar. Ados. Bide batez, hemen, agite eta ikaman ni esker epe labur eta luzeko bizioa izango genuke. Epe motzeko bizioa ikamanek eskainiko liguke. Hau da, artile kate balioan ematen diran ebentu eta intereseko datu eta informazio guztiak eskura izango genituzke. Pilotu honetan, artilea eta simaurra kate balioan informazioa alegia, bai? Azkenen, hemen ikusten dana. Hasi artilea mozketatik, biltegiratu, hori xehetu, eta, kasu honetan, Aitorrek bestera bat esan du, baina, izango litzeke xehetu, eta, ikusi, beste irtenbide batzuk eman genezaken edo ez. Epe motzean hori egingo duke. Epe luzeko bizioa aldiz, agitek emango liguke. Adibidez, artilleari irtenbide honena aurkitzeko zereginean esku bat botako genuke. Munduko beste herrialdetan zer egiten duten, alternatiba ezberdinak ez baian jarri, eta abar. Ados, azken finean, horrela, 2 informazioak ikamanatik datorrena, agitera gehi agitek biltzen duna kanpotik, uztartuko ginuztere, eta adibidez, efizientzia alde batetik eta berrikuntza bestetik biak kontutan izango genituzte. Aukera ezberdinak aztertu eta okizionari begira, erabaki ahalik eta zuzenenak hartzeko laguntza izango genuke. Eta, hemen lau prozesu honetan, etorkizuna behitat irudikatzeko, eta bide horretan gero berrikuntza sustatzeko hausak emango ginuzte. Azkenik, ondorioz, denboraren joanean, ezagutza areagotuko genuke. Beste, bigarren eta hirugarren proiektu pilotuak Oronaideo Laugize eta Latxa Laugize dira. Bik antzekoak dira. Oronaideo Laugize pilotua laburbiltzen saiatuko naiz, ondoren. Eta, ikusten duzuen bezala 3 akzio gauzatzen dira langile bati, langile bat bazkaltzera joten denean. Horrenago, izango litzake flujo fisikoa bera. Pertsona batek, bere lehen platera, bigarren platera, hirugarren platera, eta edaria hartzen duenean, fisikoki hori egiten denean. Bigarrena, izango litzakea flujo digitala, hor sortzen den flujo digitala. Hau da, hor ze produktu dijoazten plater horietan, ze garraio, ze distantzi errekorritu diran, plater bakoitzari dagokion informazioa jasotzen dugu. Eta hori dana, hirugarren pausoan, paraleloki, QR bat elikatzen dugu. Dinamikoa dintzen dana. Ezenen informazio guztia biltera egitzen duten gara, eta amaieran QR nagusi baten gordetzen da hori dena, eta gero dagokion pertsona, hemen, bere mobiletik, bere aparailutik, ikusi ahal izango luke beregiko informazioa. Behar duen informazioa.
Eta, bueno, goiz aurrera doa, eta jolas moduan, eguneko menu bat dastatzea gonbidatzen zaituztet momentu honetan. Ja, pixkat. Eta hor ikusten duzue, alde batetik, karabelekok ditun azelgarik goxoenak ekarri ditula, eta ardilatxako lagunak, nolabait arkuma eta gazta eta mamia dastatzeko. Eta hori borobiltzeko, bi bardoak. Zer gehiago nahi dugu. Nahi batzue, pasa nahi dezuenean zehara, jatetxera, eta astindu, masai ez durrela. Bueno, bromak aparte, nire zati amaitu eta Maialeni hitzaman aurretio, zerazko imarratuko nuke. Sektoren arteko elkarlana gehiago sustatu beharko genukela, alegia. Eta, Bittorrek hasieran aipatu duen bezala, elikadura katebe balioa digitalizatu, gizarte osasuna bermatu, eta irakurtasuna, berrikuntza, eta lanabes transversalak bidez garatu. Maialen, zura ditza. Kaixo, egunon guztioi. Nire zetan badu. Nik azkenen bukatzeko adibide praktikok azalduko izkizuet, azkenen guzti hau, uztarketa hontan, hor kliko ekaman garapenak eta baita agite lorteken dakagun plataformak, ze onura ekartzen ditun, ez? Bien uztarketa honek. Alde batetikan, ikusten dezuten bezala hemen kate balioa dakagu, eta labur biltzeko naiz eta 5 partaide bezala ikusi, 3 zatitan ikusiko dugu adibidea. Proiektu hauek oraindikan garatu gabe daude, beraz, adibideak dira. Gero ikusiko dugu, proiektuak aurrera eraman ala, zeintzuk izango dian benetan jasoko ditugun datuk eta beharko ditugun datuk. Baina, hau adibide gisa. Orduan, kate balio hontan, parte hartzen duten guztiek, hemen ikusten den bezala, bakoitzak bere datu batzuk igorri egiten ditu eta beste datu batzuk jaso egingo ditu. Orduan, kasu honetan, hemen ikusten duzute, adibidez, hau da, gure elikagain egon daiteken menu bat. Ondorioz, hau langileek janala, badazkagu datu batzuk de zenbateko kontsumoa eman den plater bakoitzeko. Kontsumo horiek, kate baliontako hasierako parte dian, adibidez, biabardoak eta karabelekok ikusgarri edukiko lituzkete. Orduan, gaurko datu hori edo oraingoa, ez da, presentekoa, kudeatzeko aukera dakate. Orduan, eguneroko datu horiek biltzen goazen inean, historiko batzuk sortzen goaz. Orduan, historiko horiek azken finen, hausnarketa bat ekartzen dute, ez da? Osea, oraina oso dago, baina etorkizunen baita pentsatu behar dago. Orduan, galdera batzuk suertatuko dira, ez? Adibidez, produktore bezala, ze inbarko nukenik nire produktui balore gehiago emateko. Ze tendentzi daude nire alor hontan? Kompetentzik zer egiten du? Mundu baian erreferenteren bat honik egiten duten hori egiten duna eta agian jarraitu beharko niokena. Zein beharko nuke, behintzat, ez, merkatun jarraitzeko eta nagon hontan jarraitu edo hobetzeko. Gauza guzti horiek azkenen baita ere uztartu behar dira. Eta ondorioz, adibide bezala, guk agite plataformak zaintza sistema baten bidez, perfil ezberdineko usuarioei notizi batzuk iritsiko zitzaizkia. Notizi hauek izan daizke, proiektu europearrak, hemengo ikerketa lanak, notizik azkenen informazio mix bat dago. Eta lehen esan dugun bezala, azkenen baitare informatuta egon beharra dakagu, ingurun iten den horri buruz. Beaz, adibidez, bai karabeleko eta baitare bibardok, honako notizioek jaso alko lituzkete. Adibidez, lehenengo notizia da, la colmena que dice sí,
esatezu, bueno, pues, hau da mugimendu bat, Europatik datorrena, eta akaso enteratuta egon beharko naiz. Zertan datzan, ze influentzia auki dezaken, nik baita, ez? Akaso interesgarria baldin badanentzako, nola bertan parte hartuko nuen, nola kesea. Bigarrengo kasun, ikusten dugu, diala analisi batzuk, ardo biodinamikotan zertifikatuta dauden mundu mailako erregistro batzuk. Akaso, bibardoko perfilen kasun, hau jasotzen dutenen, hemen badazkate hausnarketa batzuk, mundu mailan beste mahastizain batzuk ere, zer nola egiten dituzten gauzak ikusteko. Eta hirugarren kasua adibidez, bada Bartzelonan, eraiki duten invernadero bat, tomatentzako 4 pisukoa eta barta. Orduan hau adibidez, karabelekontzako interesgarria izan daiteke, ikusteko beste puntu batzutan zeiten da ditzaten. Eta azkenen, oraina eta etorkizuna, biak uztartuta ukitzeko. Hurrengo kasua, hurrengo adibidea ingo duguna da, guain jarriko gea, gure elikagai, diametro 200 jatetxea, eta horrena fundazioaren ikuspuntutik. Behaien kasuan, adibidez, gaurko edo egungo, momentu honetan kudeatuko duten datu bat, eguneko menua eskuman edukita, izan daiteke, menu honek iten duen aztarna ekologikoa. Aztarna ekologikoa. Orduan, hemen ikusi itzazkeu, hau adibidea da, plater bakoitzak iten ditun kilometro kopurua. Orduan, honen arabera, seguruna, igual, gure elikagainatzen dagoen fede batek, igual, hausnarketa berrik edo plater berrik inbeharko lituzke, eta egokitu akaso ez, aztarna hau txikiagoa izan dadin. Orduan, lehen ezan bezala, azkenen datukin historiko bat lortzen goaz, eta historiko horrek, baita ere berrezte baita ez, zalantza batzuk edo galdera batzuk eginarazten dizkigu gure buruari. Orduan, kasu honetan adibidez, ze neurritan betetzen ari gara diametro 200 hori. Edo zenbat produktu dakarnik temporadakoa. Ibili deten hortatik, ez? Nahikoa izan da, ez da nahikoa izan, inguruan enprendimentua behar dugu, ekintzailetza ematea, azkenen lehen minugu baita izan du, ez da, nahiko ez baldin badago, sustatu inbarko dela ingurun ekintzailetza berria. Azkenen bestelako estadistikak, ez da, datuk dazkagun bitarten, estadistika ezberdinak bildu daitezke, adibidez, jatunen arten, ze portzentai jaten da mota batekoa edo beste batekoa. Portzentai bat da, ez dakit, okela, arraina, zereala, azkenen datuk biltzen goazen ginen, analizatu balko zian. Eta kasu honetan, adibidez, behaiek, ez, bi perfil hauek jasoko lituzketen notizimotak, adibidez izan deke, nola zukalden robotika kolaboratiboa etortzen den, nola baita ere bendin sistemak gero eta indar gehiago hartzen ari dian, baita ere kontsumitzaile edo tendentzi globalak, ez, orokorren jendeak gero eta etxen gutxiago sukaldatuko dula, inkluso etxetako diseinua sukalde gabe datorrela, azkenen tendentzik dira, ez da, eta horiek baita kontutan eduki behar dira, gaurko estrategietaz aparte, enpresako estrategia burutzeko. Eta hirugarren kasua, izango zen adibidez, diametro 200eko jatun hauek, ez? Adibidez, menu hau jandun pertsona batek, noski badaki, ekan bidez jaso egiten duzen parametro, nungoa dan, ze baserrita etorrian, zenbat kilometro eta baina baita ere, jakitakat, adibidez, gaur aukeratu duten menu hortatikan ekologikoan zenbat jandeten, ze portzentai izanak ekologikoa. Hori da gaur jasoko nukeen datua. Historiko bat ere egiten goaz, kontsumitzaileen perfil honetan, adibidez, dieta ekilibratze aldera, nik badakit aste honetan jandetena portzentaitan. Orduan, hori ez, aukeratu halko nuke nire gainontzeko otordutan, hau ekilibratzeko aukera egokina. Baina, alere, aldata ere, beste zime galdera ere badaude, ez? Nik
hemen ingurun ze produktore dazkat. Azkenen, eskutarten eukiko dugun informazio bat da, bai? Eta gerora ere, beste pertsona perfila honek baita ere, indezaken beste galdera bada, nik zer jakin nahiko nuke agrogastronomi honi buruz. Eta orduan, azkenengo diapositiba hortik handela, ez? Azkenen jatunaren perfil batek jaso ahalko lituzken informazio motak. Adibidez, ardi esneak dakan mineral eta grasa portzentaien informazioa, informatuta egote aldera. Baita ere, nola karabeleko aplikazio berri bat atera du saskik eskatzeko. Baita ere, ardo biodinamikoa zertan datzan eta Espainien nola zertifikatzen da, eta azkenen, informatuta gaude, eta aldi berean, parte egia kate baliontakoa, beraz, denen arten iten dan zerbait da, bai? Eta hoxe da pixkat lortegien partetikan prestatuta genuna, eta honekin amaitutzat ematen dugu aurkezpena. Oain, ez dakit, Jurrek hartuko du. Eskerrik asko, Mikel eta Maialen, eta, nik animatu nahi dut jendea baita guain, galdera erreguk edo egon daitezkenak, iten joateko, badakizue, txata daukazue, edo daukazue erabiltzea baita, participantes atal hortan, besoa altxa, dago, modu bat altxatzeko eskua eta hitza emango genizueke. Baina, ni bitartean, baina inukela alde batetik, horklirentzako eta horklirekin batea aurkeztu dezuen guztiontzako, bai, galdera pare bat egin nahi nizkizueke. Pentsatzez beste guztiek ere jakitun egongo dialat, ni bezala, baina, itzein dezue piloto bat egitearena, eta, ni jakin nahi nuke alde batetik artilaren bilketa horren pilotoa noiz egiteko asmoa dan, eta bestetik, noizko espero dan, Kanban, trazabilitate sistema hori martxan eukitzea, edo noizko posible izango ditzateken martxan egotea. Hori xeria bi galderak. Kaixo, egunon. Igual saietuko nahi zerantzuten, bale, Jurre? Pilotoa definitzen ari gara, egia da, variable ezberdinak dazkagula, piloto hori jartzeko azkenan piloto bat da, baina gero mai gainean jartzen ditugu variable asko nun piloto aurrera eramatea kostatzen den. Piloto bat, esan nahi duguna, piloto batekin da, zerbait azkarra, zerbait ikustekoa, zerbait, eta hainbeste variable dazkagu, nun zaila egiten zaigun definizioa. Pilotoa bideratzen ari gara, esan bezala hartzai kopurua eta kaso kopurua ere bideratuta dugu, baina azken rematea falta da. Gure ideia da, Kanbanen aldetik nahiko definituta dakagu, baina pieza guztiak elkartu behar dira, ez gaude urruti. Ezin dizut esan fetxa bat, zen azkenan batzuetan informazio hori lortzea da zaila. Ze hartzai, zein egongo dan parte, koferren gestionaloka izango den, orduan azkenean ez da tekniko arazoa askotan, baizik eta fizikoki informazioa lortzearen arazoa. Orduan, horregatik da digitalizazioa nun lagundu dezaken, hortan, bale? Eta bigarrengo galdera, Jurre, barkatu? Bai, batzan artillaren pilota eta bestea zan Kanban sistema, trazabilitate sistema ere, noizko egotea posible izango zaten. Orduan, gero, fase guztietan ikusi ezun bezala behar dugu gu industria mailatik gatoz, industria mailako digitalizazioa ere aplikatu daiteke lehenbiziko sektorean hori badakigu, baina lehenbiziko sektoreko bi bardoko karabeleko hartzaien eta barren hizkuntza ikasi behar dugu. Hizkuntza baliokatea. Orduan, lehenbiziko fasea egin nahi duguna da implantatu Kanbana, Kanban kontsumo eta
kontsumoa lortzea, estoka lortzea, eta horrela bi agenten arteko komunikazioa lortzea, hori erraza egiten zaigu, zeren hori da Kanbanen sorreraren, sorrera hortik doa, eta prozesu hori behin egin eta gero, baliokatea ezagutuko degunez, albideratuko dugu modu erraz batean nolabait ere informazioak hartzea agente bakoitzetik. Orduan, nire ustez fase ezberdinak dira, lehenbiziko fasean nahiko ziur gaude zer egin dezakegun, bigarrengo fasea ezin dizut guztiz denbora jarri, zeren etortzen da ze behar dauden lehenbiziko fasetatik, ze informazio jaso nahi dudan, zer ikusi dezun bezala, guk zerbait ere egin dugu baliokate bakoitzari buruz, baina hori konkretatu behar da, ez? Eta baita ere, behin sartzen garen, proiektuan sartzen garen einean, ateratzen dira gauzet berinak. Digitalizatu behar dut dokumentu hau, edo eskatzen didate dokumentu hau helaraztea, edo egiten didate, gauz hoien berri, behin sartu bainak geroz eta gehiago daude, ez? Azkenean digitalizazioa ez da bakarrik bi edo hiru gauz, azkenean egia da proiektu, Franco esan da, proiektu hau atera genunean, hasieran digitalizazioa lehenbiziko sektorera iristean, nola nahiko berria edo nahiko berria zenez, lehenbiziko fase honetan, eta nahi badute beste enpresek esan diezatela beste zerbait, baina hasieran urruti ikusten genuen, denok, Kanbanek eta enpresa bakoitza, kide bakoitza. Baina geroz eta sartuz, ikusten dugu posibleagoa dela, eta ikusten dugu informazio gehiago eta gauz gehiago eta guazen hau erlazionatzea honekin eta beste horrekin, ez? Orduan, egia da, kontu zibili behar dugula digitalizazioa dalako mundu bat, eta digitalizazioa da dena. Baina dena hartzen badugu, igual ez dugu ezer garatzen, ez? Orduan, joan behar gara pixkanaka, baina behintzat, ikusten duguna da, prozesu berri honetan, hasi garen prozesu berri honetan, nola hasi garen evoluzio batekin digitalizazioaren aldera eta txip aldaketa bat ikusi dugula gure kideen artean ere, orduan hori behintzat oso ondo dago. Baina hasiko gara lehenbizi Kanbaneko fasearekin, gu ere hizkuntz hori, bereiek dakiten hizkuntz hori nahi dugulako jakin lehenbizi. Oso ondo, eskerrik asko, Jon. Eta daukagu beste Jon bat, besoa eskua altxata, Jon. Bai, kaixo, entzuten nauzue? Bai, entzuten zaizu. Bai. A ber, ni Jon naiz, Aiure Euskaditik enpresako langilea naiz, eta gainera ere JRG egiten dut lan, ni ingenieritza naiz, eta nire lana da batez ere automatizazio prozesuak egin industria arloan. Eta gaur egon naiz hemen, batez ere posten naizelako ikusten lehenengo sektoreko enpresak eta digitalizazioa eta automatizazioa eta arloan sartzen ari direla. Gaur entzun dudana asko burura ekartzen dit automobilko enpresak trazabilitate prozesuak daukaten evoluzioa. Azkenean pieza egiten dute eta gero daukate QR, robotak, sistemas de visión eta gauza horiek beraien produktuak trasatzeko eta jakiteko nondik datoz, nora joan diran, zen kotxean sartu diren eta gauza horiek. Baina nik hemen lehenengo sektorean urrengo pasuan niretzat izango ditzateke automatizatu edo mekanizatu lana. Falta urrengo pasuan niretzat da, lan hori nekazariak egiten duten lana, saiatzea, makinak, automatizazio sistema jartzea, industrian Gipuzkoan gaude, eta Gipuzkoan oso adituak gara, robotekin, makinakin, eta oraindik ez dira lehenengo sektorean sartu. Nik uste, urrengo pasua hasi dira trazabilitatearekin, eta urrengo pasua, paso egokia edo naturala da, mekanizatzea, landareak jaso, kontrolatu, eta gozoi. Eta, pizkatu dira nire komentarioa. Eta ikusi da baita ere, Mikelek edo presentatu du robotak sukaldean pizkanaka sartuko direla.
hori, guk Mikelekin batzutan Aiur Euskaditik hitz egin dugu, hori zer robota jarri, nola jarri robota sukaldeetan, hori etxeak edo janaria jende gutxiekin edo behintzat automatizazio maila igotzeko. Eskerrik asko, Jon, zure aportazioagatik. Ez dakit norbaitek sektoreko jendea ere bada, ez dakit norbaitek gai honi buruz zerbait komentarion bat nahiko luken. Bueno, nik bestela, beste galderatxo bat ingo nioke, kasu hontan Lorteki, bai Mikel edo Maialeni, aipatu dezue, eta egia da, zuek aipatu dezuen gai guzti hortan, eta pixkatu uztartuz Europatik datorren linea, aipatu zen duten bai de la granja la mesa edo from farm to fork esate diena Europan hori badator, oso urrutik uste dugu, zuek aipatu dezuena, baina eske lineak hortik eta tendentziak hortik datozte, baina askotan guri ikara emateigu, zetik hemengo baserriak edo hemengo ekoizpenak oso txikiak dira. Eta askotan esate ikara emateigu, ez? Alde batetik, honelako digitalizazioak, bertigo pixkat emateulako, eta bestetik ikusteulako gaindik oso urrutik. Ze esango zeniek Mikel eta Maialen pixkat ikara hori galtzeko eta ea posible dan eta modu merke baten, ez dala ez dakitzen ze koste daukala guzti honek, pixkat ze esango zenioke pixkat hemengo ekoizpen eta ustiakuntza txikiak dian momentutik. Nik adibidea jarriko dizut. Lero Maialenek aipatu du, la kolmenak egiteke, zi? Azkenen da, Europan eratu dian komunitatek. Goierren adibidez, eragile bat egongo balitzeke, digitalizazio mundu hortan, abilezia daukana, bai? Nolabait, konektatzen duna, hornitzaileak eta bezeroa, erresa da egitea. Nolabait, zari gero hornitzaileak eta bezerok tresnauek erabiltzea, nik ez dut ustean zaila da, mobil baten WhatsApp ibiltzen duen bezala, beste informazioa manegatzea eta zaila. Osa, oso erresa da, baina, pixkat, pauso eman bardea. Pauso eman bardea. Eta gero, etorri golitzeke, jonei pixkat entzun diotenan arira, teknologi aurreratu, bai? Badaudelako, lan errepikokorrak, lan astunak, horiek ere pixkat nolabait teknologia berriak erabiliz, hor ere efizienteagoak izan gintezke, bai? Baina, lehenik eta behin digitalizatu garela usten dut, bai? Eta gero aukera betu ditugu. Baina, hortarako, ez digitalizazioa, Jonek esan du ezela, Jon, kasontan, Jon Anderrek, horklikok, ez alo bestia, pixkanaka hasi, bildurra kendu, bai? Zatik, digitalizazioa hor galdu gintezke. Aurrena, formakuntzarekin, kapazitazioarekin, jendearen kultura eraldaketakin bat kumardo. Orduan ez da urtebeteko berronka. Hau da, hasi eta segi. Eskerrik asko, Mikel. Zure esplikazioatik nik uste gaurko jardunaldia inorrek behintzat ez bari moduko galdera gehiago, hementxe utziko gendulekela, nik uste garbi gelditu dena da digitalizazioa bat horrela, gure sektorea ere, lehenengo sektorea ere, bertan daola eta egongo dela, eta pixkanaka pausoko eman behar ditugula, eta ikara hori galdu behar deula. Azkenen bat horrelako, eta Mikelek esan duen bezala, azkenen telefonoa, smartphone bat guztio daukagu, eta WhatsAppa erabiltzea bezain erresa dela, baita, pixkat hemen esplikatzen nahi gan guzti hau, eta animatzea jendea digitalizazio ontara, ezta? Beste gaben, nahi bari mazue zerbait esan, eta bestela hemen amaituko genuke gaurko jardunaldia. Eskerrik asko guztioi, eta beste bat arte gogoratu, enkuesta
txatean daukazuela, jarri dugu lehenago, baina e-mailez ere baita bialduko zaizu eta mesedez inkesta hori erantzun eta bidali guri gure e-mailera, bale? Eskerrik asko landaolan izenen, guztioi, bai parte hartzaileoi eta baita ponenteoi. Mi esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko, agur. Eskerrik asko, agur.